Gaur bildu gara hemen duela egun batzuk atxilotu zituztelako Iruña eta Burlatako bi gazte Berlinen dirudienez bizitza normala egiten zuten, hemen lan, alemaniera ikasi eta oraintxe bertan atzean ikusten den gartzelan daude. 2 € egin du jaso dituzte Frantziatik eta Espainiatik eta posiblena da nahiko laizter arantz bidaltzea. Orduan Berlingo talde solidario ezberdinekin eta kontzentrazio bat deitu da gaur, protesta kontzentrazio bat, haiek barnetik entzun gaitzaten, argi esateko euroaginduaren aurka mobilizatzen garela eta ez dugula onartzen oraindik ere Euskal Herrian bake prozesu bat eduki ordez, estatuak beti eta beti aurka ibiltzea militante politikoak atxilotzen. Eta beste bide bat irekitzen saiatzen direnak oztopatzen.